Durangoko San Agustin kulturden gunea, azokako egunetan eszenatokia bihurtzen da. Arte eszenikoei eskainitako gunea Durangoko azokaren barruan. 8. gunea gara eta aurten ekingo ditugu 20 emanaldi, bai antzerkikuek eta bai dantzakuek. 5 egunetan zehar. Igual aipagarriena da aurten igezko sormen da beka, aurten aurkeztuko dala, hemen San Agustinen, antzerki pieza bada, Jonander Urrestik sortzaileak eindako pieza, Eukaliptus deitzen dana, eta hemen eszenatokian estreinatuko da ostirala abenduak 8an. Ikusten dozuen moduen, dana hemen eszenatokian ez gara gelditzen, dana da argia, dana da musika, dana da montaia, dana da fantasia da. Egunero gongo die semanaldiak, ordu erdiro, pieza laburren maratoiak, panatoian disiplina desberdinak bebai jotzen ditugu, egongo da dantza, egongo da pole dance, egongo diez bakarrizketak, egongo da antzerkia, egongo da euskal dantzariak, eta bebai berezia da eszenatokian biltzen diesel alde batetik, artistak urte asko danamatenak eta denontzat ezagunek direnak, adibidez Mikel Martínez edo Patxo Telleria, hemen euren ikuskizun pieza laburrak erakutsiko dutenak, edo jente oso berria, adibidez Durangoko neskabi, Maite López eta Aroa Blanco, lehenengoko aldiz eurek piezatxo bat prestatu dute Euskaldungak deitzen dana, eta lehenengo aldiz tauraratuko dute eszenatokian. Eta hori bai da profesiorako eta arte eszenikoetako niri gehixen guztetan jaten bebai kontutxo bat, nahasketa hori egitea eta da oso politia da.